Hendaiako Antxeta irratia izango dugu hizpide gaurko emankizunean. Hain zuzen ere, hilabete honetan, Mende Laurdena 25 urte bete ditu. Urte muga berezi hau ospatzeko prestatu duten ekitaldiaren karietara eta behaien ibilbidea ezagutzeko eurekin izan gara. Arratsaldeon deizuela guztioi eta gaurko emankizunean ere Ipar Euskal Herriko ekonomia izango dugu ardatz. Baionako merkataritza ganberak urteroko legez barometroa plazaratu du eta horrek emandako emaitzak ere izango ditugu aipagai Maili Oliden lankidearekin. Hau guztiarekin, has dezagun otsailaren 26ko iparraldearen orena. Bidasoaldeko baiaran uinen bidez euskerazko informazioa eta entretenimendua eskaintzen duen Antxeta irratiak 25 urte bete ditu. Ez dakit, zenbaki borobila izateaz gain momentu politean dator. Esan genizakelako Antxeta irratia bere momenturik ez dakit, oparoen edo egonkorrenean aurkitzen dela, bai lantaldeari begira, bai gaur egongo irrati estudioi begira, beraz ez da zenbaki makala. Mende Laurdena beteta egan topatu dugu Antxeta, 8 kazetari eta inoizko lantalde handienarekin. Irratia Bidaso ibaiak zeharkatzen dituen baiara guztietara ailegatuz, laguntzaile andana eta ibaiaren alde banatan egoitza berriak dituela, bata Hendaian eta bestea Irunen. Bai, lantaldea momentu honetan inoizko handiena dela esango nuke, gainera gaude hendaiarrak, irundarrak, hondarribitar bat, Lesaka, Bera, orduan Bidasoa, Bailara, bere horretan aski ordezkatua dago. Horrez gainera abenduan ireki genuen lokal berri bat Irunen, eta horrek ere guretzat asko suposatzen du, apustu handi bat izan da. Material berria, material digitala, Irun erdian, ikusgarritasun aldetik asko irabazi dugu. 2001 urtean sortu zen Antxeta irratia, Hendaian, Bidasoaldeko Baiaran, euskerazko tokiko komunikabide eta eragile baten beharrari erantzuteko xedez. Garaian gure irratiaren kudeatzailea den Entzunikus elkarteak eta Irungo Pausu Media elkarteak identifikatu zutelako Bidasoa Baiaran egon bazeudela tokiko komunikabideak, baina ez euskaldunak. Orduan Lapurdiko gure irrati historikoa bada irratia handia, baina ez da iristen frekuentzia bidez Bailara honetaraino. Beraz apustua egin zuten Txingudi Bailara uin bidez euskalduntzeko eta ongi atera zitzaien. Hala ere, gaurdainoko bidea luzea izan da Antxetak hegaldia abiatzeko. Lehenengo 5 urteak beti entzun izan dut, gora beratsuak izan zirela, egonkortasun ekonomikoaren bila, eta gerora, ez dizut esango dena larrosa kolorekoa izan denik, baina uste dut Antxetak baduela abantaila bat, eta da lantalde egonkor, sano, motibatua, eta iruditzen zait horrelako langiroan, etortzen diren erronka edo arazoak beste modu batean hartzen direla. Antxeta oskoletik irten zenean bezala, gaur egan dabilen irratiak euskera du ardatz, eta herritarren atxikimendua bereganatzen joan dira urtez urte. Informazioari dagokionez, Bidasoa Baiaran euskalduna denak eta informazioa euskaraz jaso nahi duenak badakiela Antxetan jasoko duela, eta ez bakarrik jaso, baizik eta kalitatezko informazio kontrastatua, eta Bidasoako errealitatearen ikuspegitik jasoko duela. Baina mundua eta gizartea aurrera doazen bezala, Antxeta irratiak ere berritasun eta erronketara moldatu behar izan du. Batez ere, belaunaldi gazteenetara iristeko. Nola, esan amildegi moduko batean aurkitzen ginela, orain dela 2 edo 3 urte, ez gu bakarrik, baizik eta tokiko komunikabide guztiok, handiak jada hasi ziren, eta guri ere kakotxartean baikorki esango nuke ere behartu gaituztela egitera, garatzera. Ez da erresa, gaur egun jada egonkortuak ditugu bataz bestean edo orokorrean bakoitzak bere funtzioak, baina publiko zabalaren gana iristeko, belaunaldi berrien gana iristeko, uste dugu eduki bakoitza identifikatu behar dela
nora eraiki edo informazio hori ze euskarritan gauzatu. Aipatzekoa da ere, Antxetak ez duela soilik erredakziotik lan egiten, eskualdeko plazetara ere ateratzen da ekimen ezberdinekin. Saiatzen gara batzutan eztabaida kalera ateratzen, Avenida Zubian egin genuen iraian Franco diktadoraren 50. urtea zela eta heriotza. Eta Irungo erretzearen 89. Erakusketa bat jarri genuen. Liburu aurkezpenak egitea eskatzen digutenean ere, legintzen gara bertan egoten, adibidez izan Hondarribiko Euskal Azoka edo beste lankide batzuk ere Maia Murua garitzen da Baltsan elkartearekin ekainan, antolatzen duten literatura azokan, saiatzen gara eskatutakoari erantzuten. Antxete Irratiak gaur iluntzean ospatuko du urtemuga Irungo Fikoba erakustazokan ekitaldi artistiko batekin. Bertan, irratiaren ibilbide historikoa, lanildoak eta erronkak izango dira aipagai, hedabidearen laguntzaile diren hainbat artistek lagunduta. Bidasoaldeko irratitik, entzulei gonbita luzatu diete, eurekin batera urtemuga ospatzeko. Baionako Industria eta Merkataritza Ganbarak Ipar Euskal Herriko ekonomiaren 2025. urteko bigarren seileko barometroaren emaitzak aurkeztu ditu. Emaitzen arabera etorkizunari begira segurtasun eza da nagusi eta inbertsioen apaltzea ere azpimarratu dute. Enpresari batek edo norberaren batek ikusten du Frantziaren egoera. Ikusten du zorra zertan den, eta ordian kontestu horrek eta emaiten du ere olako stres bat, olako arrangura bat. Eta horrek zer nahi du. Gerorako, bedienia nahiago duela sosa txiki eta eta horrek ere trabeltzen du investizamendua eta kontsumoa ere. Zerbitzuak eta aeronautika kenduta sektore guztiak egoera komplikatuan direla diote. Enpresarien 10-7 itxaronpetsu da oraindik etorkizunari begira, baina iaz 10-6 ziren. Enpresen erenean irabazien apaltze bat izan da azken hilabeteetan eta inbertsioak eta diru zaintza nekezian dira. Zailtasun handienak eskaera apaldu dela, kostuak asko emendatu eta inflazioa handitu dela. Sektoreka zerbitzuak aski ongi, aldiz industria eta batez ere eraikuntza moteldoaz. Sofritzen dutenak dira BTP eta eraikuntza. Giroa ez da arrunt hortan, zeren eta kredituak pixkat ono gaio dira. Herriko etxeek eta lurraldeek ez dute sosa anitz xautzeko hortan, eta bestizamenik egiten aize. Behaz BTP hori gaizki doa. Industrian aeronautikaren salbuesperan, nazioarteko egoerak sail militararen irabazien 10% egoera bat ekarri du. Kontratazio desente behitz osasunean eta zerbitzuetan eta azkenik langabezi maila ere aski ongi doa. Langabezia hori pixkat ere da hemen iparraldean beti pundu on bat, zeren eta naiz eta Frantzian den euntarik 7-9, iparraldean da euntarik 6. Beti puntu bat gutio edo 2 puntu gutio baitugu, eta akitainari konparatuz ere, beti berago da langabezia. Oroak 2025an beraka hasi ziren zenbaki adierazle guziek horrela segitzen dute, 2026an gauzak argitzeko itxaropena azaldu dute. Baiona kantu zen irudiekin amaituko dugu gaurko saioa. Euskal Museoaren atarian elkartuko dira larunbata honetan, eguerdiko 12 aitzina, eta kantu giroan alaituko dute Lapurdiko hiriburua. Kantu ederronekin, bihar arte ikusentzuleo.